Denok ja hain puntual etorri zaretenez eta hasiko gara, eskerrik asko etortzeagatik, halako giro goxoa dagoen egun batean gugana txalapartara etortzeagatik eta hiru historialari handi hauen hitzak entzutera etortzeagatik. Dakizuenez, pentsatzen dut, ez zaretela kasualidadez etorri, Iraganaren lekuko liburua aurkeztera gatoz, historia liburua da, eta zehazki Euskal Herriaren historia. Eta hiru egileekin gaude, nik argitaletxearen izenean hitz eginen dut, eta ongitorri. Eta hoxe, eta inen dugu alako solasaldi moduko bat, gero bukaeran zuei emanen dizuegu aukera ere hitz egiteko edo nahi baduzue, baina, bueno, iruditzen zitzaigun holan solasaldi formatuan irisgarriagoa eta arinagoa izanen zela. Beraz, ongi etorri eta ongi etorri zuei ere, Unai, Xabier eta Iñaki. Eta, bueno, esaten genuen, liburuaren harira eta haiek ere aipatu dutelako, Jean-Paul Sartrek esaten zula, erdi txantxetan, erdi serioski, iragana ere aldazitekela eta horren froga historiagileak direla, ez? Etengabe aldatzen ari direla historiagileak, hoxe, iragana. Eta biztan da, garai bakoitzak baduela bere kontakizuna eta jakina da irabazleek kontatu ohi ditela historia hori ere maiz entzun dugu. Eta narrazio edo kontakizunaren monopolioa dago arriskuan, ez, horren atzean, eta hori, bueno, horren aurka edo egiteko, edo ez dakit, edo horri erantzunez, edo hori elikatzeko, esanen du gure bai, bueno, elkartu dira, Unai Belaustegi, Xabier Irujo eta Iñaki López de Luzuriaga, eta liburu hau sortu nahi izan dute, haiek kontatuko digute zergatik eta nola egin duten hori. Egin dutena da, euskaratik abiatuta, eta Euskal Herria eta kultura ardatzi harrita, eta egin dute sintesi bat, naiz eta nahiko mardula atera den, sintesia, baina, bueno, ez, historia osoa kontatu nahi bada, behar du halako lan bat, mamitsua, esan dugu, mardula baino politago geratzen da, ez, mamitsua, eta bueno, egin dute era divulgatibo batean hori bai, eta eguneraturik, ez? Orain aipatuko dugunez, eta elkartu zirenean eta proiektu honekin txalapartara etorri zirenean, iruditzen zitzaigun aproposa zela, ere txalapartaren katalogorako badaukagulako beste historia liburu batzuk, batzuek ongi ezagutzen duzuenez, eta bueno, lotura hori badauka eta gainera bada gai bat gurean ere behin baino gehiagotan saiatu garena lantzen edo normalki espezifikoagoa, ez horren ambiziotsua, baina baditugu, ez? Tartean Gamazada adibidez, Irujok ere idatzia, Gamazadari buruzko liburua. Orduan, egilez ez dute gauzan dirik esanen, segura eski batzuek bintzat nik baino beto ezagutuko dituzue. Eta gauza bakarra aipatuko dut, adibidez, Unai eta Xabier gehiago behar bada aritu direla akademian, eta ez, unibertsitate mailan eta irakasle dira da biak, eta orduan ohituta daude ere akademiako idatzietara eta ikerketetara. Unai EH-unari da eta Xabier Nevadako unibertsitateko Center for Basque Studies zentroaren zuzendaria da.
Eta, bueno, Iñaki behar bada gehiago divulgaziotik dator, eta itzultzailea da, ofizioz, ere bai. Eta bueno, adibidez Wikipedian elikatzen eta lantzen lan handia egin du, eta beste historiarekin lotura daukaten beste elkarte batzutan ere ibilia da. Holan lauzertzela da, gero behar bada ez badaukalako zer ikusia aipatuko ditugun gauza batzuekin. Orduan hori esan da, nahiko nizueke galdetu eta holan hasteko, ez pixkate sartzeko eta beroketa lan hori egiteko, zerk bultzatuta egin duzuen liburu hau, esan dut etorri zinetela proposamenarekin, beraz aurretiazko elkarrizketaren bat egon zela pentsatzen dugu, eta beraz zein da abia puntua edo zerk bultzatuta egin duzuen, nahi duenak erantzun bezala. Bueno, kaixo guztiak, tira, hau jaio zen orain dela 3 urte o 4, da hurbildu nintzen lehenengo okerrez banago Iñakirengan eta gero Unairengan Euskal Herriko historia motz bat egiteko. Hain zuzen ere, boizin nengoela hartzai batekin, egun batez Matatxerrian, hoi da boiziko eguniko berena, derra 1500 euskaldun baltzen, ez dut inoiz inglesez egin, dana euskaraz, 1500 pertsona, eusko etxe horretan, Matatxerria zelebratzen eta hori hartzai batekin, goizeko ordu bitan, 3etan, torre zitzaidan eta galdetu zidan, bueno, eta zuz eza, ni irakasle, eta hori izatako balia du horrek, zer egiten duzu? Eta esan nio, bueno, klaseak eman eta liburuak idatzi. Eta egia esate duzu? Bai, noski. Orduan, liburu motzak idatziko dituzu, egiak gutxi okupatzen du. Eta hori zen ideia, liburu motz bat egin, eta hori, baino gu nolabait esateko subjektu moduan egina. Euskaraz zuzenean eta Euskal Herritik abiatuta. Hori zen ideia. Eta gaur, Martxelorekin egonez hitz egiten goizean, justo horri buruz. Gure historian beti izan gara, gehien bat historiografia Euskal Herrikoa da, objektu gisa tratatu gaituzte, kanpotik idatzita, eta espainol eta frantses historiografietan gaizki paratzen gaituzte. Hain zuzen ere, gure lehenengo kronista, Jose Moretek idatzi zuen liburu bat Juan de Marianaren kontra. Esaten nola tratatzen gaituen Espainiako historiografiak ja 17. mendean. Eta hori da Jose Moreten liburu bakarra argitaratu gabe dagoena. Da kasualitatea, orduan, guzti horrekin eta beste ideia batzuekin abiatu nintzen. Eta aurrera igual beste batek jarraitu ezake o beste ezake. Zue zerbait gehitu? Bueno, nik pixkato, bai, nolabait ere nabarmendu nahi izan dut, eta uste dut ideia orokorra hor dagoela, Euskal Herria subjektu historiko izatea, erdigunean jarrita, ez periferian, askotan Imago Baskonia atera du txalapartak duela gutxi, eta hori hain zuzen nabarmendu nahi izan du. Alegia, gu ez gaude ezerren periferian, Euskal Herria ez da ezerren periferian egon, baizik eta izan du bere erdigunea, bere antolatzeko modua, bere ekimena izan du, bere zuzenbidea izan du, eta hori erdigunean jarrita, eta horretarako noski baita ere euskaratik abiatuta. Ikusten baitut eta ustut baita ere ez dela nire ikuspegia bakarrik, gauza asko egiten direla Euskal Herriaz, Euskal Herriaren historiaz, baina erderaz egiten dira. Orduan ikusten dut gauza oso onak ateratzen dira erderaz ere bai. Baina galtzen dira baita ere behar bada hor matiz batzuk, ñabardura importante batzuk, eta azkenean horrek ere pisua dauka, erdal literaturan oinarritzen da neurri handi batean, eta behintzat horri erantzun behar zaio, erdal literaturari ere erantzutetik, ateratzen da beste literatura mota bat, eta zuzentzen zaio erdal komunitate bati, beraz aurre suposizio batzuetatik ere abiatzen da. Eta, bueno, importantea zen ustez baitxare, hori, euskaratik abiatuta egitea. Bai, hain zuzen, ñabardura hori, ez, obiektu, subjektu, titulotik bertatik ere argi utzi nahi izan duzue,
zeren ez baita Euskal Herriko historia, baizik eta Euskal Herriaren historia, eta hor bada ñabardura importante bat, haiek aipatutako hori adierazteko, ez? Azkeneko liburu holan euskaraz egindako historia liburu eredugarri edo aitzindari zuek aipatua izan zen Gaiak argitaletxeak 2004an argitaratutako hori, eta hori bai izan Euskal Herriko historia, 2 liburukitan atera zuten. Beraz, pixkat sintesia ikusten da, hemen. Eta, baina, orduz geroztik, 20 urte baino gehiago joan dira. Eta ez dakit, zaharkituta geratzen alden historia liburu bat. Igual, ez dakit, Unai, zuri pasako dizut, noiz zaharkitzen da historia liburu bat? Noiz galdetzen bazu, esan ezu, ja, zaharkitzen dela historia liburu bat. Ez dakit. Hasieran aipatu zu zaldia historia etengabe idazten ari gehala eta beste, eta gaur justu gaur goizean egon naiz ikasleen lanen tribunal batean, eta ikasle batek aurkeztu du filosofiako tribunal batean, eta Sokratesi buruz, eta ez dakit zer, eta oain esan dezunean historia etengabe errepiketzen dela, nire buruan pentsatzen nahi nintzen. Sokratesi buruz zenbat idatzi ote da azkenengo 4.000 urtetan. Ziurazki edozein gertaera historiko hori baino, buruz baino askoz gehiago idatzi izan da, eta idazten jarraitzen dute, gaur goizean egon naiz tribunal batean, orduan suposatzen dut idazten jarraituko dela etorkizunean ere. Gertatzen dela da, idazten dugun errealitate hori etengabe aldatzen ari dela. Orduan, gertaera izan da ere, gertaera hori ulertzeko, interpretatzeko moduak asko aldatzen dira, eta gertaera edo gure ingurua, edo nazioartea, edo mundua astintzen duen zerbait gertatzen denean, horrek nolabait gure eskemak aldatu egiten ditut, orduan beste modu batera interpretatzen hasten gara, orain arte interpretatzen etzana. Igual, nik uste dut azalpenik errexena edo sinplena da, gero iturria daude, historian iturriekin lan egiten dugu, eta iturri bat agertzen denean. Dena aldatzen da, euskararekin gertatzen ari dan eztabaida horretan gaude, zorioneku, baiez eta bapatean euskararen historia aldatzen ari dela ematen du, horrek ere asko baldintzatzen du. Eta, orain, azkenengo krisi, pandemia garaitikan onutz, ziurazki denon mentalitateak pixkat aldatu egin dira, ze denok hitz egiten dugu, pandemia horretik, pandemia ostean, orduan horria adierazten dugu horrek nolabait pixkat aldatzen dela. Zaharkituta, nik enuk esango zaharkituta geratzen danik, ze erabiltzen ditugu, eta baliagarriak dira, eta islatzen dute momentuko egoera hori, baina egia da, aldaketak datozen enean, gauzak interpretatzeko moduak asko aldatzen dira, eta hori iturriekin ahaztuta, azkenean asko, eta genero ikuspegia, eta gizartea baztertu dauki ditun komunitate, eta hori guztiak adibide egoki batzu dira, nola interpretazioak berritzen goaz. Orduan, helburua izan da zuen interpretazioa egitea, edo paradigma aldaketa batei erantzutea? Nire kasuan, eta nik onartzen dut hasiera batean, ez dakit, helburu egoistago batzutatik abiatu nintzen, ze Euskal Herriari buruz banekien, baino nahiko nukena baino askoz gutxiago. Eta gero hasi nintzen gai bat ematen Donostien kultura bazka deitzen dena, eta orduan, Xabierrekin hitz egin da gero, aldiot, ikasteko erabili dezaket liburu hau, eta horrek eraman hau pixkat idaztera, egia da, halakoetan politika nabarmentzen dela batez ere, edo juten zenean kentzen zer sartu zerrez, normalean politika ateratzen da goitika normalean, baina saiatu naiz, eta ustean saiatu gehala pixkat ikuspegi zabalago bat ere ematen. Orduan, nire kasuan nahiko ikuspuntu egoiztatik abiatu nintzen, liburua idazterakoan, gero ze bilakaera eukiko duen, ez dakit, baina bai, eta gero euskaraz idazteko placer horrek ere, mugitu nahu, zuk lehen aipatu zu liburu bat, nik bi ezagutzen ditutola euskaraz itzulpenik gabe Euskal Herrien historia landu duten, itzulpenik gabe, beste bat Pablo Artzakek idatzitako beste liburua dago Euskal Herriko historiari buruz,
Baina gazteleraz badago, orduan ez dakit itzulpena dan edo nundik abiatu izan. Ez dakit, pare bat liburu daka bat euskeraz daka, beste bat gazteleraz, orduan ez dut deskubritu nundik abiatu izan bera, baina hori ere oso esanguratsua da. Euskal Herriari buruzko liburuak euskeraz idatzitakorik ez egotea edo oso gutxi egotea, esanguratsua da. Ez dakit zer esan nahi duen zehazki, baina esanguratsua badala usten dut, bai. Bai, bueno, nik uste horrekin nola baita esateko hori, Oteizaren utxunea betetzearren, ez? Orain dela gutxi Renon inglesez argitaratzen dugu. Eta etxegoen Euskal Herriaren musikaren historia akademiko bat, sintesi bat bezala, ez? Esan duzu mamitsua. Eta orduan egin genuen inglesez. Eta gero orain itzuliko da, euskaratuko da, eta aterako du euskaraz musikenek. Ez hitzaidan asko gustatu ordena, nolabait esateko liburu hauek teorian atera beharko ziren lehenago euskaraz, eta gero inglesez edo gazteleraz, ez? Eta, horrela egin dugu beste hainbeste kasuetan idatze ditugun liburu batzuk gero itzuli egin dira, euskaratu egin dira, nolabait utxunea zegoen zulo bat betetzearren, ez? Eta asko dira, zer esan, ez dakit. Euskal Herriaren historiaz abiatuz, esan dezakegu gauza asko gehienak idatzi gabe daudela euskaraz. Ademagun, euskal zientziaren historia edo euskal, hainbeste atal oraindikan ez ditugunak tratatu eta hori izan liburu honen lehenengo eta oinarrizko zergatia, ez. Eta hortik aurrera borrokan gaudelako, eta hori onartu behar dugu, badago borroka akademiko bat, borroka intelektual humanistiko bat herri honetan, eta gure eritzia eman behar dugu. Eta, niri tokatu zaidan partez hitz egiten, oso garbi ikusten dut, kromagnon bat naizela, eta hori defendatu behar dugu, eta harro nago. Kromagnon izateaz, igual beste gauza asko ere banaiz, baina hortik hankatoz. Orain 40.000 urte hona etorri ziren pertsona horien ondorengoa gara, hor ditugu kobazuloak, gara larren dut etxea, eta egunero ikuste ditu trikuarriak eta guzti hori, eta nire izaeraren parte bat dira, horrela sentitzen dut, errealitate bat da, orduan gaur esan duguna, zer garen azaltzen du guzti horrek, bai? Eta ez da gure ADN-ean dugun edo ez, da hori baina asko zere gehiago, berez ere, Oteizaren pixka bat diskursuari jarraiki, momentu batean, frankismoak eta karlistadek eta utzi gintuzten utxik, eta utxune horiek bete behar izan ditugu. Pentsatu euskal literaturaengan, pentsatu euskal artearengan edo, eta zer esanik ez, arkitektura eta simbolismoari buruz, horretaz ere mintza gaitezke ze simbolo dauden adibidez horreagan. Dauden guztiak dira Karlo Magnori dedikatutak, horiek danak aldatu behar ditugu, orduan asko dago egiteko borrokan. Borroka akademikoa, borroka intelektuala, nahi duzun bezala ditu, baina hori, desde luego, jatorrian dago. Beste ale bat, jartzen du liburuak borroka hortan, eta aipatutakoa hizkuntzen arira ere ez du asko lagunduko, akademian ez dela bat ere premiatzen euskaraz idazteak, ez? Azkenean hori merito sistema batekin, hutsaren urrengoa da euskara, eta orduan horrek ere ez du laguntzen. Metodologia aldetik, aipatu du Kromagnona Xabierrek, esanen dugu metodologia aldetik bakoitzak landu duzuela atal bat, esan ezagu, 3 atal nagusi daude, garaika antolatua, eta gero elkarrizketan jardun diren, baina zehazki Xabierrek landu du historia aurretik Goierdi Arora, Iñakik hartu du hurrena Goierdi Arotik Aro Berrira arte, eta Unai ilustraziotik gaur egunera artez, alde garaikideena. Pentsatzen dut jakintza arloaren arabera banatuko zenutela, baina ez da hor, behintzat gehien ezagutzen duzuen horri erantzun diozuela, baina izan duzue ez usterik edo aurkikuntzarik zuentzat holan berria izan deniek?
Bueno, egia esateko ikasi egiten da, egin ahala, ikerketa badago ere bai, hau egin ahala, ikertu egiten da, testuak ikertu eta bueno, gauza berriak aurkitu egiten dira. Ni hola harritu hola bereziki, bueno, egia esateko zuzenbidearen inguruan eta Euskal Zuzenbidea eta Nafar zuzenbidearen inguruan bereziki, gainetik bai ezagutzen duela, Navarraldetik, eta badut horren berri. Baina, bueno, hor gero eta detaile gehiago eta gero eta zehaztasun handiagoz, gero eta, bueno, nolabait ere hor dago nafartasunaren gaia, Euskal Herrian nafartasunaren gaia, eta hori baita ere eztabaida iturri da. Ni gutxienez, nire zatian, bai jarri nahi izan dut, gure Erdi Aroaren eta aro modernoaren, baina bereziki Erdi Aroaren interpretaziorako edo olako enbor bat eman nahi izan dut, eta neurri handi batean gure zuzenbidean oinarriturik. Importantea ere, nolabait ere pentsatzea ez dugula nahi gaur egungo kategoriak iraganera proiektatu, baizik eta kritikoki aztertu garai bakoitza eta ez modu nolabait ere determinista batetik nolabait ere gauzak egun direla ezinbestean hola izan behar zirelako. Baizik eta, alegia ez ingelesez askotan egiten den bezala, igual historiografian egin izan diren bezala, eta hau beti ere nire ikuspegia da, cherry picking deitzen dela. Wikipedian esaten zaio, cherry picking ingelesezkoan erabiltzen alegia, hautaketa oso interesatu bat eta gainerakoa bazterrera utzi. Orduan, hori ez cherry picking, baizik eta aztertu kritikoki, poliedrikoki, eta gero esan gertaera herri bat badela, antolatu egiten duena bere burua, ekimena baduena, eta bere etorkizuna borrokatu egiten duena eta aurrera egiten duena. Beraz, pixkatola nolabait ere orokorki esateko. Gero baita ere nik bai eman diot garrantzia iturriak bere zabalean hartzeko. Euskal iturriak esan nahirik euskarazkoak, baina baita erdarazkoak eta Euskal Herrikoak. Eta balioztatu nahi izan dut nolabait ere gaur egun bada zulo handi bat eta eztabaida bat, ez da akademian eta iturri batzuk bai, gero beste iturri batzuk ez, eta ni naiz horretan hain zorrotza izan, alegia bakarrik mota bateko edo editorial batzuek ateratzen dituzten informazioak, baina beste batzuk ez, baizik eta balioztatu dut osoki Euskal Herrian egiten den ikerketa, eta ikerketa historikoa. Esan nahirik ez bakarrik akademiakoa, baizik eta herri mugimenduek egiten dutena, herri mugimendu batzuek egiten dutena. Hor, aipatuko du Navarralde, baina baita ere Iruña beleiaren inguruan ere, hor lan egiten da eta beti ere nork bere iritzia izango du horren inguruan, eta desde luego kritikoki aztertu dezakegu eta norberak bere iritzia izango du. Hori nik bai balioztatu dut. Bai, agertzen da gero bibliografia zabal bat, bukaeran ere eta lehenengo eta bigarren eskuko iturriekin, nahi dunak sakondu dezan. Besteek ez usterik aurkitu duzue bilaketa eta ikasketa prozesu hortan, unaik aipatzen zuen ikasketa prozesu hortan, edo dena bazen ekitela esatea ez da oso itxuroso geratzen, orduan. Ni ez ustea agian amaitzea liburua, bera, bai atala eta bai dena, ez dakit, alako zerbaitekin azten zeanean, badakizu azteraz bazela, baina amaituko desunik ez, eta, niretzat hori bai izan da pixkat ez ustea, eta gero, ikasi pila gauza, hemen adibidez, enekien, Real Sociedad Vascongada Amigos del País, eta aritu ginen idaztu horri buruz ezagutzen nuen pixkat, ezagutzen nuen, eta enekien adibidez, Nafarroan, olako elkarte bat egon zala tuteran, eta hori, ikasiet, eta hemen gaudenez, ondo tokatzen da usten dut esatea, enuen ezagutzen, eta olako gauza batzuk ikasi dute, gauza asko ikasiet egiterakoan, orduan, ez dakit, ez usteak dian, edo ez, baina ikasi egin dut, bai. Xabier, zuke
bueno, esan izan duzu, edo irakurri dugu, herri zapaldu gisa jarrera kontraesakorrak hartu ditugu batzuetan. Zer esan nahi duzu horrekin, jarrera kontraesankor horiekin? Gauza asko. Tira, bueno, iratu 1936an, ez, gertatutakoa edo tabar, alegia herri honek hartu ditu ibilbide ezberdinak momentu puntual batzuetan, bai? Eta noski hori historian ditugun orbanak dira, orbana handiak, eta kostata, zehatzen dira, izten dira. Esan dezakegu hori haide nagusien, historia guzti hori hain luzea dana, mendeetan eta luzatzen dana, eta horrek herria urratu egin du barrutik. Eta gerora ditugu beste urradura batzuk, adibidez, hori herri guztiek dituztenak, ez da bakarrik Euskal Herria, baina estetika mailan, ez, begiratu zer gertatu zen herri honek pairatu duen, eta pairatu duena da genozidioa, ez da kolonizazioa, ez da imperialismoa, ez da kasu honetan izan duguna genozidioa izan data. Hori da, nolabait esatuko ezien, de asko hil, baizik eta herri baten arima, bai, hil. Bai, hizkuntza, ohiturak, musika eta besteak beste literatura, eta hortaz euskal literaturaren egoera zein zan lehen aipatu dugu, hitzein dugu, mendearen hasieran, ez? 35. 40. hamarkadan hemen zeuden idazle guztiek edo esbaizteratu edo hil zituzten, Lauaxeta eta Itzol eta beste batzuk, edo kanpora joan ziren, bai, Horixe eta Zaitegi eta beste 11, bai, lagun atera ziren erbestera. Eta horrek utzi zuen hemen euskaraz idatzi nahi zutenak utxune batean. Hain zer idazten dugu, nora begira idazten dugu. Etzegon zubirik. Zubia bertan bera geratu zen. Eta hori gertatu zaigo historikoki askotan, bigarren karlistadan, lehenengo karlistaren ostean ere bai, 1512ko ostean ere bai, gerroste horretan. Eta, bueno, gizaldi ezberdinetan aukera ezberdinak hartu dituzte egileak, eta noski batzuetan ez dira ez konzentrikoak, ez da enfokatuta, bakoitzak hartu du bere ibilbidea, eta hor dugu, bueno, kasu honetan Demagun Oteizak eta bian jarri zuen mugimendu estetikura, eta gero besteek Etxerrian adibidez Kaperotxipik edo Kabanaz Oteizak edo beste batzuk jarri zuten abian. Zuten azer ikusterik. Bi bide ezberdin, bi euskal artea zertzen ulertzeko modu ezberdin, Euskal Herria osora ulertzeko modu ezberdinak, zauri batek sortua, nolabait esateko, eta horrelakoak asko ditugu historian zehar, orduan, bai, horrelakoak ikusten ditugu. Nahi duzu zer egitu? Bueno, beste zauri bat esango nuke dela linguistikoa, aipatu dugu ja, baina onomastika bera, alegia. Onomastika emate ditu oinarri, eta nik esango nuke oinarri epistemiko batzuk direla. Erdaraz ematen bali maituzu, badirudi hori dezala errealitatea, eta erdarazko izendapen horiek zirela errealitatea, eta horrek sortzen du nolabait ere paisaje bat, ezta? Historiaren paisaje bat sortzen du onomastikak berak. Orduan, historia idaztean, hori oso barneratua izan dugu, ze azkenan horrek abizenak sortu ditu, eta abizenak azkenan erromantzezkoak izan dira. Bakizue Trentoko gailurrean edo goibileran edo kontzilioan, horre erabaki batzuk hartu ziran izendapenei buruz, Gasteizen agertzen da Otxanda Andrearen dorrea edo, Torre de Doña Otxanda edo, baina hori izango zen azkenetakoa, olako izen bat ausartu zirala jartzen, ze bere alaia egin zituzten izen guztiak latinizatu egin zituzten. Baina, eta gero gelditu dira gure abizenetan, ezta? Baina hor erronka bat izan da, dena jartzeak garai hartan erabiltzen ziren bezala. Eta 15. mendean, inkluso dokumentu batzuetan, erdal dokumentu batzuetan, agertzen da autoraren bat esplikatzen euskarazko izen bat ematen du, eta gero esplikatzen erdal irakurleari hori gaztelaniaz dela gaur egun ezagutzen dugun moduko abizen bat, baina euskaraz jendeak beste modu batean erabiltzen zuela. Lopitz eta Gonzalitz, eta beraz Gonzalitz Sarmientokoa, edo olako izenapenak oso arrotzak zaizkigunak. Beraz, hor behar bada irakurleak aurkituko du erronka bat pixkat identifikazioan,
Eta, hor lan handia ere izan da, hori egitea, beldur naiz, ezote gaituen pixkat denbora garrapatu, eta imperfekzioren batzuk ere geldituko diela. Gero azkenean egiten dan bidea ere da erromantzera, eta hori da gure abizenetan gelditu dana. Baina Erdi Arorako euskaltzaindiak lan handia egin du, nik hori hartu dut oinarri, eta orain hasi dira aplikatzen. Orain arte etzegoen adibidez, Diaz da Diaitz. Diaz de Aro beti oso ezaguna da, Diaz de Aro toki guztietan, baina berez Diaitz Arokoa. Hori da, jende guztiak, pentsatu behar du, garai hartan, 80 edo Euskal Herria, gaur egungo Euskal Herri lurralde hartzen bali badugu, 80 edo ez dakit zenbat, euskara hitz egingo zuela eta asko elebakarrak zirela. Eta olako izendapenak erabiltzen zituztela. Eta itzulpena izatekotan, errealitatearen itzulpena dira erdaltestuak, dira errealitatearen itzulpen bat, eta ez alderantziz. Orduan hor ikusten dugu irakurlea egiten itzulpena, irakurtzen duenean Diaitz Arokoa, esaten du, izango da Diaz de Aro, eta hor badago irakurleak egin beharreko barne itzulpen bat, eta horrekin gogo eta bai, onomastikan eta terminologian forma historikoetara hurbiltzeko eta horiek bateratzeko ahalegina egitearen ondorioz. Unai, esan duzue euskaratik eta euskal iruditegitik egin duzuela liburu hau. Zer da euskal iruditegitik egiteak, pentsa dezakegu gutxi gora asko, baina zuk nola holan gero, materialki nola egiten da hori, eta ez litzateke beti holan kontatu beharko herri baten historia, bere hizkuntzan eta bere hizkuntzatik. Bertsolaria naiz, eta ez dakit zer erantzungo dudan, baina, ez dakit, hasierako galderarekin lotuta pixka bat eta orain bota desunarekin lotuta Euskal Herriari, Euskal Herriko historiari buruz, badago, ez dago gutxi idatzi da, eta beste adibide bat, etorri zait burura, ez dakit dana egokina dan, baina, hori da, etorri zait dana. Eta bertsolari izan manitz, hori botako nun, hori ingoet. Euskal Herrian, ez dakagu, eta historia ikuspegitik, baina ikuspegi hau zabaldu daiteke, alor guztietara esango nuke. Euskal Herrian ez dago estatu batuen historia bat euskeraz idatzita, edo ez dago Frantziaren historia bat euskeraz idatzita, edo ez dago Txinaren historia euskeraz idatzita, ez dago Erromatar Inperioaren historia euskeraz idatzita, ez da itzulpenik ere ez. Agian eskulururen bat edongo da unibertsitatean erabiltzen dutena, baina ez dago. Ez da bakarrik Euskal Herriari buruz edo Euskal Gaiei buruz ez dala idatzi, ze hori litzateke agian lehendabiziko pausoa, baina ez da idatzi ere ez Euskal Herritik munduko edo beste alor ezberdinetako gaiei buruz ere ez da idatzi. Historian badakitala dala eta esango nuke arlo gehienetan ere hala dala. Horrek adierazten duna, oraindikan. Ez da, oraingoz behintzat ez dala egin eta hori barneratu dugula beste bide, transmisio bide eta beste hizkuntza batzuetatik. Jaso dugu beste klabe batzuetan eta beste mundua ikusteko modu batzuetan. Ni nire kasuan, nik etxean eta bizitza arrututa euskeraz egiten dut, eta orduan euskeraz pentsatzen dut, eta ez dakit hori izlatzen den edo ez testuan, baino horrela egin dut. Ez dakit, suposatzen dut, txinatarra ez dakit adibideik egokina da, baina frantziar bat idazten azten denean frantsesez, ez dula zalantza igual eukiko. Hori da, ez dio bere buruari galdetuko ere. Ez dio galdetuko edo ez detuzte. Frantziar bat asko dengo dira frantziar ere, baina ez detuzte zalantza askorik eukiko dunik, eta nik eukidet pixkat hori. Arnazgune propio hori euskaraz egiten aritzen lan baten inguruan, baina usten dut ez dala bakarrik Euskal Herriari edo Euskal Gaiei buruz idatzi beharreko zerbait, baizik eta munduko gaiei buruz euskaraz ez dago ezer, ez dago. Oso gutxi dago, eta liburutegi interesgarri baten gaude, baina
beste hizkuntza batzuetan daude gehiena. Hori da, beti esaten duguna itzulpenekin ere, ez? Dena dagola ekartzeko, orduan... Nik dakat, eta igual ez dena itzultzailerik eta hizkuntzalarik eta ofenditu, baina esango nuke Euskal Herria dela mundu mailan biztanle kopuruari dagokionean mintzat, itzultzaile egin dituen herria munduan esango nuke. Denok egin dugu noizbait, itzulpen bat edo beste, erdi ofizial, extraofizial. Orduan ez itzultzaile profesional, baizik eta itzultzaile. Hori da, sasi itzultzaile, bolondrez, hor ari geanak aldegune filologoak bezala. Ari gea aldegun egiten, baina munduan gutxi hongo dira, beste sasi itzultzaile dituen inguru, esparru, geografiko, herri edo nahi esuena ditut, horrek ere asko esan nahi du. Badago gozea, egarria badago, baina gero, gauz asko daude, fronteiko buelta hori erantzun hori egitea oztopatzen dutenak, edo oztopatu izan dutenak, edo ez dakit. Aipatu dugu bukaerako bibliografia. Ez dakit bertsoa nola atera da, baina... Atera da. Bertsoa badoa. Haizea bezala, orduan... Hoxe, aipatu dugula bibliografia, bukarako bibliografia zabala, eta bertan biltzen duzue bai ikerketa akademikoak, eta bai herri ekimenetatik, eta eratorritako ikerketak, eta azterlanak, ez? Zuen ibilbideak ere disiplinartekoak izan da, nola uste duzue aberastu duela horrek liburua? Ze, bueno, ja, abiatzen gara, esatetik aberastu duela. Orduan, kontu da, nola aberastu du, ez? Hainbat ikuspegi zabal horrek. Bueno, hemen bai, disiplina ezberdinetatik gatoz. Igual nirea da disiplina artekoena edo, ez dakit, ni filologoa naiz berez, orduan batzuta pixka sentitze dut hemen muturra sartu duen beste zea batean, sartu duen disiplina batean sartu duen pertsona naizela. Egia esateko, bai ikutze ditut, arlo desberdinak ikutze ditut, eta wikilari aritu naizen neurrian, bai, barkatu, zintzan galdera. Bai, nola beraztu, bai. Bueno, ni batez ere esan behar dut Wikipediatik hor, ni garai batean ja egundoko bai forman eta bai edukian sumatu nuen gabezia handi bat, utxune oso handi bat, eta horretara jarri nintzen jotake. Eta bueno, orduan horrek eman dit sarbidea hainbat iturrietara. Bai, lehenengo ingelesezko Wikipedian hor hasi nintzen, da hor ikusi nuen bazirela hainbat iturri hemen nik ezagutzen dituenak, eta hortik hasi nintzen baitare lanean, eta bueno, gero teknologia berrietan ari naiz, eta orduan hortik ere edan dut, eta askotan igual itzulpenak egite dituzu beste Wikipedietako artikuluen itzulpenak, baina nik bai bere garaian sumatu nuen gabezi bat zegoela, eta hori da itzulpen hutsak egitea pobretu egiten dula, eta hori Wikipedian Wikipedian bai, eta nire kasuan itzulpena gauza batzuk, baina gero moldatu errealitatera. Orduan, esango nuke, bai, iturri desberdinetatik hartu dudala, disiplina desberdinetatik, disiplina bakoitzak filologiak eta hizkuntzalaritzak aportatu duela zeo zer, nire kasuan, eta gero historiatik eta historia ikuspegi zabaletik, akademia zorrotz batetik, bai, eta baina gero baitare beste esan dudanez, baitare beste herri ekimenetatik edanez, euskal ikuspegitik, baina baita kanpoko ikuspegietatik. Eta nik gaituko nuke hizkuntzak. Hitz egiten ditugun hizkuntzak ere aberazten du debatea, bueno, liskarrak izan ditugu, izugarriak ere bai, noski, eta ideia kontraesanak eta denetatik ez. Horretaz gain, baino, hizkuntzei buruz, imaginatu, dela gutxi gogoratzen dut, aritu ginela, ez dakit zurekin edo norekin aritu nintzen, baino, frantsesez irakurri genuen testu bat, eta hor galdera zegoen. Zer esan nahi du Frantziako eta Nafarroko errege titulu horrek? Egile frantses batek aldesten zuen frantsesez. Eta beste batek erantzun. Bueno, hori da Frantzia eta bere bazter guztiak. Frantzia eta barrak bezala, horrela,
Bai, horrelako zer, bai. Eta orduan sartzen zara baita ere beste mentalitate horietan. Alegia, hizkuntzek ere aberaztu dute asko, hori noski gero erantzuteko behar den moduan, ez? Baina, bai, eta gero noski izan ditugu, hori, ikuspegi ezberdinak izan ditugu izugarrizko debate aberazgarriak foruen inguru, eta Euskal Herria feudala izan ote zen garai batean edo ez, eta, bueno, gauza pilo eta horrek noski berazten du, bai, edo zein testu bat. Ez dakit, nire burua saltzen oso txarra naiz, orduan ez dakit, karpen egin dio. Bueno, erantzun dute, ez da. Bale, ondo. Denek erantzutea. Bueno, eztabaida hoien guztien fruitu da liburu hau. Joan pentsatzen galderarik edo egin nahi duzuen, ze nik azken galdera bat eginen dut. Oso puntual hasi gara eta 3 ordu laurden edo bete ditugu. Eta nahiko nuke ere zuei hitza eman eta noski orain aipatu dituzte eztabaidak eta orain arriskua dago galdetzeko eztabaida horien muina. Baina, bueno, nahiko hasieran aipatu du nahi baino gutxiago zekila gaia Euskal Herriaren historiaren inguruan, gai batzuen inguruan, eta ikasteko helburuz ere ekin ziola egitasmo honi, eta gero aipatu du ere sartzen diela politika kontuak, eta hasieran galdetuko nizuen, hori, ze irakaspen izan duzuen liburua idaztean, ja ez zuen atalari dagokionez. Utzi zuen atala baizik eta oro har, igual esaten diazue, berriro halako egitasmo bati ez diozuela ekingo, eta hori izan dela irakaspena, baina, bueno, idazketa prozesuaz, edo argitalpen prozesuaz, edo ez dakit, orokorraz, ezain beste zuen atalaren edukiei buruz, ze irakaspen izan duzuen, baina, aipatu duenez ere uneike politikaz, eta igual, zalantza edo historialariak ez garenok, behar bada, ez gara hasiko historia aurreaz edo goi erdiaroaz edo nik zer dakitzer zalantzan jartzen historia liburu bat, baina azken ezagutzen dugun garaiaz behar bada hor gehiago diskutitzeko aukera dago edo behintzat uste dugu badugula zer esan handiagoa, nahiz eta gero igual ez izan, baina aipatu duzu politika honai eta horri ere heldu nahi nion, eta zer esan nahi zenun zehazki horrekin? Ez dakit, esan nahi nuen, baino, bueno, esan dut, uste baino gutxiago, nahi nuena baino gutxiago nekila, eta nahi nuena baino gutxiago jakiten jarraitzen dut, hau idatziarren. Sentsazioa berbera da edo okerragoa igual, hasieran baino, orduan, bueno, ez dakit, noizbait azetuko dan nahi hori, ez den nahi ere. Eta besteari dagokionean, bueno, ez dakit, suposatzen dut Euskal Herriaren historia idazten danean, eta bueno, horrek ja berez atentzio bat pizten duela. Aurretik egon geha komentatzen aurkezpenera inorretorriko zan, edo ez, edo ja, bueno, liburu asko ez diala aurkezten, edo bueno, ez dutela lehen zeukaten paper hori betetzen, oain difusioak eta beste modu batera ematen direlako, eta ni postu naiz. Bueno, gero igual kritikatuko duzu, baina behintzat etortzea ni eskerrik asko, ez dakite, postu naiz jende ikustea hemen, eta suposatzen dut horrek berak interesa pizten duela, eta interes horrek berak adierazten du, bueno, zerbait badela, ez dakit zehazki zer, edo bakoitzak nola interpretatuko duen interes edo kuriositate hori, baino bada, Euskal Herritik, bertatik, hasita, ez? Zer da, noiz, non, nola, ea denok berbera ulertzen dugun edo ez, hizkuntza guztietan berbera ulertzen da, Euskal Herria aipatzen dugunean, alakoak badira. Orduan, suposatzen dut horrek eragiten duela, eta gero garaikidera etorrita, ez dakit, ia gai guztia dira gaur egunean ja polemikoak, eta ez dakit, foruak aipatu ditu Xabierrek,
Gerra Zibila orain berriz modan edo, badirudi gehiago interesatzen dela, frankismoa, trantzizioa berriz kolokan jartzen hasi da ja, memoria, eta, etari buruz idazten, pixkat dardarka ez, baino letrak ondo begiratzen, udan, sakatzen duen, eta errepasatu, eta badaka karga handi bat daka, zer, nola esan, eta horre guztiak, badirazten du, badagoela mamia. Eta gero, besteekin lan egiterakoan ere, nik usten dut, ariketa bat eskatzen duela, norbere partetik, pixkat moldatzera, besteek nola pentsatzen duten, nola ikusten duten mundua, proiektua, eta hor, pixkat akordio minimoetara edo iristeko saiakera horretan, hor, alegin taldean lan egiten denean, alegin hori derrigorra da, eta batzutan lortzen duzu, bezatuan zailagoa da, baino nik uste hori ere importantea dela, eta atera da, eta zerbait bada, ez dakit zer da, baina zerbait bada, ez dakit erantzun dizu da, baina... Bai, erantzun duzu. Besteok irakaspen ari den arira? Bueno, alde batetik, unaik aipatutakoaren aritik, beti ere gelditzen zaizula olako errezeloa, lehen etzenekiela gai askotaz, eta gero gelditzen zaizu baitxare, oraindik ere ez dakizula gai askotaz, ez dakizu, ezta. Orduan hori beti gelditzen da. Eta gero baita ere, historia da gai oso nolabait ere gure gizartean da, politika sakonean esan nahi dut ez eguneroko borroka hauetan, telebistan agertzen dian borroka hauetan, baizik eta hor sakonean nahiko politikak mami handiko gai bat dela, eta orduan Euskal Herriaren kasuan, Euskal Herriaren ajeak, Euskal Herriaren ajeak trasladatu egiten direla baitare lan hauetara, eta ikuspegi desberdintasun horiek baita ere trasladatu egiten diala maila desberdinetan obra honetara, ez da. Nik esango nuke besterik gabe, pentsatu horrela modu honetan, bakoitzak idatzi du atal bat, beste batek idatzekotan oso ezberdina izango zen. Atal bakoitza. Zen edut nik garaikidea edo erdiarokoa idaztekotan beste modu bat egingo nuke. Eta hor, askatasun handia eman diogu batako besteari egiteko nahi izan dugun moduan, eta noski auzi asko daude eztabaida pizten dutenak, ez? Eta piztu ditu, desente. Besteak beste behiratu, tapakia. Nik oso garbi neukan liburuaren tapakia berdu zela izan Lizarrako izarra, noski. Euskal Herriko lehenengo hiria, eta gainera 1000 urteko simbolo zaharrenetariko bat, herriko bat, eta azkenean mutrikuko balde iza, atera da hor, nola? Ez du galdetuko ez da ere, baina, hortik aurrera danak ez da baidak. Bueno, mila esker hiruroi, eta zuek zer galdetu nahi baduzue? Uste dut, ez dela mutrikukoa, Esan nuke Lapurdiko herri bateko dela, ez du gogoan Biarritz o Getaria dan, no? Zuek? Ez? Da, adibidez, orain dela gutxi ongara, ekimen askotan eneko aritzari buruz eta hitz egiten, eta, egin dugu 824-tik, 2024ko urte muga, hundia eta importantea baino, hor ere liburuan azpimarratzen dugu eneko aritza izan zala Iruñeko lehenengo errege, Nafarroako lehenengo errege, baina beste errege batzuk izan genituen aurretik eta hundiak. Otsoa da berez Euskal Herriko lehenengo pertsonai ezaguna izenez, Otsoa Lupus lehenengoa, eta horren erresuma zijoan Albioneko mendi lerrotik
Poatier zaino. Alegia, Garonatik aski, iparraldera, Akitania, garai hartako Akitania barna. Eta 8 urteko gerra bat kostatu zitzaion Pepino Laburrari, hori Frantzia, gaur egun Frantzia denara eramatea. Hortaz batzuetan baita ere, saiatu gara liburuan, pixka bat gaur egunekoa elikatzen, bai? Hau da, Euskal Herria estatu gisa, Nafarroak, Baskonia zan hasieratik, gero puskatzean, bai, Nafarroa deitzera joan zen, baina askoz aurretik gatoz, bai, 7. mendetik gutxienez ja estatu gisa, en fin, instituzioekin eta bar. Ez bada galderarik, esan dut nik behintzat asko ikasi dudala liburuarekin, eta bueno, eta seguro zuek edo gaur hemendik etxera zerbait buruan eramanen duzuela, edo igual liburu bat poltsa batean. Eta hortako ere hemen dituzue nahi baduzue sinatzeko edo. Eta hoxe, eskerrik asko berriz ere denoi etortzeagatik. Eta mi esker Unai, mi esker Xabier eta mi esker Iñaki etortzeagatik.